Agurterdi osterare, estropada zale, Euskal Telebistako ikusle, Oriotik, Orioko barratik ikusi dugu, Oriotarren ontzia, bandera astintzen, eta jarraian Eusko Labeligako 6. jardunaldia izango dugu ikusgai. Aurretik ordera, arraunlariekin, egon gara, eta jarraian haien hitzak ekarriko dizkizu. Bueno, igual ditxarra, haize handia egin, eta gainea Orion kanpo regateo komplikatua da, eta bueno. Gogoz estropa azteko, gauzak ondo diteko, baina bueno, usten da gaur lan handiko estropat izango gala. Nik kanpoko esaten bat atorreko zeigu, beti bezala, orduan etortzean hartu behar dugu, así que azerria barrutik junberko dugu. Bueno, atzo estropa kanpoak ondo junginan, barroak igual presipitauta ez genuen gero arraunketa hartu, eta bueno, gaur bigarren txanda irabaztea. Bai, bueno, aldala bat hori ebita hori nahi, baina sortua ertetzen kaliakin, dan ematea hartengo du, eta ego resultado ebitzea. La bandera de ayer se quedó en ayer y hoy, bueno, pues tenemos un poquito ese aliciente de decir, estamos en casa del líder, vamos a intentar pues robarles la bandera que nos robaron ellos a nosotros en casa, ¿no? Lo mejor que pueda haber es que estamos cerca de la bajamar, de la pleamar, y eso va a generar menos contraste entre marea y viento, pero sí que hay una buena ola así un poco cruzada que va a complicar un poquito el trabajo de los chavales. No, llevamos 2 temporadas que la 1 es un pozo y más todavía con tal como está la ola, yo creo que es la peor calle. Ongi Dani Perez, putzua, lehenbiziko kalea, putzua grazia egin baina asko mugitzen den putzua, Dani. Beno, sailkapena errepasat ezagun, sailkapenaren buruan, Orio baitugu 57 punturekin, baina atzo zierbenak puntu bat jan, eta 3 jarri da Galipoen ontzia, 3. Donostiarra 55 beste ditu Urdaibaik 4. Hondarribia 3 puntura, 5. 53rekin. 6. Getaria, 7. Ares, argi, Ares, San Juan, Ondarroa eta Lekitarraren artean 4 ontzi 3 puntutan baitaude, eta sailkapenaren zuloan, Kaiku eta Kabo, urrenkera horretan txe, Bizkaitarren alde, puntu bat. 11 Kaikuk, 10 Kabok. Eta argi, Jaun Andreok, eguneko marearen taula ikusten baituzue hor, entzun duzuetan Iperez, 11 eta 4 izango dugu itsas gora eta une horretatik aurrera ura berantza zingo da, baina batez ere argi marea aldaketarekin haizeak gora egin baitezake eta azken iragarpenek eta Euskalmetekek. Barka, Kaikuri bandera urdina berandu heldu delako ziago gara, nioen ikusentzule argi ordu bat eta 4 inguruan marea aldaketa eta korrontearen joera baino haizeak gora egin bai dezake. Kaiku, horra, 11. gaur aldaketa bakarra egin du Jon Elortegik, Diego Castro sartu, estriborrankean, horra, atzoko 7 arraunlariak, eta estriborrean Diego Castro sartu, eta Muro, estribor espaldara eramandu, Txapas Elortegi prestatzaileak. 2. kaletik, Lekitarra, hemen aldaketa gehiago, Baborrean Kepa Ginaga eta Kepa Arantzamendi sartu dira, estriborrean Josef Cortez eta Jokin Urizar. Gero xetuko ditugu, epaileak eta ongi iristen diogu, lanera bota bai dituzte, 4 ontziak. Han bandera zuriarekin, ara norabideak, 4. kaletik, Aresek erabat estriborrera hartu du. Kabo 3. zuzen eta Kaikuk irtera oso ona. Izan behar banu, Lekitarrak ere, kurtso bat, estriborrera, hemen Lekitarrak. Kabo da Cruz. Hemen Ares, Galiziarrak txanda berean ondoko kaletik. Traineruak itxasorako egindako ontziak dira, arrantzatik datoz. Gaurko giroarekin, gobernatzeko modukoak. Zimenoz arrantzun alduzue, segundu bat guztiei. Ja lanik ere egin gabe darama ontzia.
Eritz, oso esanguratsua Dani Perezen putzua esan duen hori, Bai, alaxe da, gaur ez bera bakarrik, guztiek ez zuten nahi, kale bata entzun nahi ere, badakizu hemen hasieratik esan eta esan gaudela, kalerik txarrena dela, eta gainera Danik aipatu du, azken 2 urteetan bertan izan direla, esperientzia txarrak izan dituzte Galipoek bertan, eta ikusi nahi ere ez, baita Jon Larrañagak ere, entzun nahi esan ere, bada espada, gero sortea lagunez izan, eta bat hori egokitzen zitzaion Getariako traineruari. Momentuz, Kaiku dago, Kaiku beheko borrokan dago, badakigu Kaborekin borroka, zer nolako borroka gogorra duten bizkaitarrek, ikusiko dugu lehen kale horretik zer egiten duten, bandera urdinak ez die, gehiagitxo lagunduko, Iker Jimenoren mutilek estropada ona egiteko aukera dute. Urdinak, ikusle leialen dakizuen moduan, zigorrik ez dakar, urrengoak bai, eta Koizari suspenseak enduko diogo, eta esan dezagun gero. Lehenbiziko kaletik Donostiarra hariko dela, eta 3. txandan Hondarribia. Bueno, estropadaren buruan, Elortegi eta Jimenoren Kaiku, 2. kalean da, Lekitxarraren kalean, oso joera normala hemen Orion, ontziak brankaz, Molarri ingururan, doazenean, espadakizue, gogoratuko dizuet, garai batean, mehategi bazela Molarriko hau, eta Andazerratetik eta Erromatarren garaitik hartzen zutela. Urdina ona, benetan ikusteko moduko lekua. Lekitxarrak, dotore, zuritasunak. Hor, Kaikuk biruzan bulualdi jo, eta estropada burua galdutu. Daniel Gartzia brankan. Txabolatxoa dirudien, palka horren atzean. Sulaiman, Zumbeltz Perez, Fernando Ruiz, Iaz Hondarribian. Xabi Mielgo, Peio Olivan eta Manuel Crespo. Beste bat. Eroni egin didate mina, zanbulualdi horiek, arraunlariak tostatik ateratzen baitira. Eta gero ostera, Ipur ezurraren gainera erori, gerriak txikitzeko moduko, jauzi txikiak izaten baitira horiek. Sigue sujetando. Sigue, hermanos. Acabar, hermanos. No apretar el bote. Bukatu bai, Manos hitza aipatu du, zer esan nahi du? Bular paretik esko horiek azkar ateratzeko pala uretan kateatu ez dadin. Hango ikotxea, Anxagua. Buka, horixe izango da, traineru batean gehien entzuten denitza. Lekitxarrak bat arezi, Bikaikuri lau Kabori. ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Eso es! Noizko aliatu ziago gara, begira branka hori. Gora eta bera, gora eta bera. Nabigatu ezinik. ¡Acabar! 35 pala terdi, Kaikuk. Danba bestea. Ontziak eratu. ¡Paciencia! Aro, pazientzia, osterare arrankatzeko. 20, balizarako. ¡Largo! Lekitxarra irean, Lehen luzaren, 2. erdian. Ternuaraino joango lirateke, orain, ontzia nabegatzen ari baita, zuzen eta egoki. Bizkaitarrak. Zlo hartu atakean motilak. Joki Gorostizari abisua. Askatu du. Gorostiza palka txikiarekin. Fibrazko arrauna, Zast. Baborrak, libre. 2. lekurako, Ares eta Kaiku. Galiziarrak zerbait aurretik. Kaiku 3, 4, Kabo. Azkar asko begiratu dio Jimenok. Kabokoen ontziari. Orain, askotan aipatzen dugu hau, ia beste kirol bat hasiko baitu. Inor jaiorik bada, barrurantz, lekitxarra ditugu horiek.
Arezen Hugo Rascado gaur patroi. Dela ezek hiru aldaketa egin ditu Nogueras Perez eta Javier Maia. Eta Ibon entzuten ditugu patroia jo eta zu, baina Lekitxarraren ontzi barruan osertz aldai, entrenatzailea hankan doan ere askotan entzuten dugu, oraingo honetan ere segi zioen, komunikazio bikaina dute patroiak eta entrenatzaileak, eta esan beharra dago bai, osertzen batetik meritu ere kristona duela hor arraunean egoteak. Bera baita autoritatea, bera eta aramatza hor kaloiak, argi, Ares airean dator laugarren kale horretatik, baina begira Lekitxarrak oraintxe hartu du olatua. Hori olatua. Horkoan nahiko olatu motza da, Baborra, begira, Aresko istriborrankekoa patroiari laguntzen. Nabarmen, oso ongi Francisco Javier Maia. Lekitxarrak. 37 palada, zuloan. Argi, ostera ere piztu baita, enegarrenez, gerra zibilea, Kabo eta Kaikuren artean. Segundo bat, Anankekoa, behondeiala. Oso ongi Galiziarra olatu hortan, patroiari lagunduz. Den horixe izan digu Maia Erretxanizek, Ane Arruturi eskatzen ziola laguntzea, bestea. Berki Motel. Olatu honekin, estriborrak. Tiratzea, kalterako izaten da. Estropada ikusi behar du gainera. Xagua bultzaka. Eta olatuak handitzen, Ibon, gu helmugako balizietan gaude, eta serieka den arren olatu handiak, gero eta handiagoak ikusten ari gara. Aldiarekin bai, begira, Lekitxarrak hartu du hor. Lekitxarrak eta GPS gora. Hemen dik gonbita, ikusleok, treneruren bat ikusten balduzu. Olatu gainean begira GPS-ari. Ea, lankideok ikusi dezakegun, Aresko babor hankan, baborrankekoak nola daraman metakrilatozko palka, hortxe, ababorrean nola daraman. Hanka olatua esan da esan ari gara, hortik urik sartu ez dadin. Hankakoa eta mastatoztako arraunlarien artean. Lekitxarra eta Aresen artean, bat, bi. Beste, Kaiku eta Kaboren artean. Eta iragarpenaren arabera, haizeak gora egin dezake marea aldaketarekin. Bai, haizearekiko momentuz behintzat Ibon, ez dugu aldaketa handiegirik nabaritu, ez da boladako haizea jarraikortasuna duen haizea da, eta esan bezala momentuz behintzat, hasierako txandetan bezalako haizea dugu. Orain, begira, Lekitxarra tartea zabaltzen ari zaio, nire irudipena da, Ares, hirugarren kalera etorria zela, eta orain balizaren bila joateko denbolari da galtzen, Galiziarren ontzi urdina, 4 jarri da. Gogoratu behar egon, zer nolako mai ematen ari den Ares, gainera urrauetan ez daude ohituak, badakigu Galiziako estropadak nolakoak izaten diren, ez dire itxasora ohituak egoten, baina nivelak. Kaiku gina. Ikusi alduzu eritz? Urruti baina bai. Bai, Jon egintzaio, Jimen hori ontzia joan zaio. Zanai horrek inolaz ere, Jimenoren ardura bakarrik denik, ez da gutxiagorik ere, Ontzia, gogortzaren ardura guztiena baita. Lekitxarra balizan. Orantxe, aurretik. Ongi bideratua. Zabalantxera, ziaboga oso zaila hau. Zenbat atera dituen, haizeak eta itxasoak. Itxixiagoa, Kabok. Barka Aresek. Eta badirudi, Ibon, haizea guk hitz egiteko zain egon dela, badoa indar hartzen, orain gero ez eta indartsuago, ea nola eragiten duen. Opa, Kaiku. Nahikoa apuratu du. Jimeno. Bueno, Kabo Kaikuren aurretik. Bitozta bai, segundo bat, Kaboren alde. Eta dagoeneko, Frankaz lanean, 4 ontziak.
Koka dezagun estropada. Ibon gogoratu iaz nork irabazi zuen hemen, Hondarribiak bigarren txandatik, beraz, txanda irabaztea bakoitzaren helburuetarako garrantzitsua da, baina, bueno, batzuetan bandera ere ekarri ezaioke traineru garaieari. Urtero izaten dira eritz, halako egunak. Gehienetan marea biziekin tokatzen dira. Gaur biziak ez dira, 60ko koefizientea, baina urak bizitzen ari dira. Zain dezagun, azkenekoz, esango dut, mare aldaketa. Prankaz. Koka dezagun estropada. Lekitxarra aurretik, 5 segundura, Ares. Gabo hogeira, Kaiku hogeita bira. Eta galdera da, nola gozatu daiteke itxaso honen kontra. Hortik, arraunaren eta arraunlariaren epika. Segi mutilak. Segi egozkor. Ares boskarrenera joan da. Kabo bere kaletik, Lekitxarra ere bai, eta Kaiku ere bai. Eta lehen ere Lekitxarrak batez ere lehenbiziko luzearen bigarren erdian asmatu egin du, kanporantz tartea zabaltzen ari da orain. 5 larga, 6 larga, ahí, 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 oh, remala, fijale. Arrauna sartu eta gimnasioan astunkiak pesak egiten ariko balira bezala sartu eta zenbat kostatzen den ekartzea hor. Hor kostatzen da. Lekitxarrak Gorostiz aurrean, Arantzamendi espaldatik, Koldobika bostetik. Kuraino iritsi, atakean alegia. Eritz, patroia garbi badio, ulertzen aldugu. Pala garbi ateratzeko. Bai, garrantzitsua nahiko lan, Bai. pala garbi ateratzeko, olatu espaitak igun noiz datorren eta ze tamainako izango den, baina bai, disfruta, galdetuko diogu Xaguari, Lekitxarrak irabazten baldin badu ea, disfrutatu horrekin zer nahi zuen izan, ikusiko dugu hori bai, azkenean izuntza gaientzen den estropada honetan. Bueno, ongi bideratu darama, pala garbi ateratzez bada, hortxe, zikina traboa, eragitzen du, balantza, eta kaltea galanta. Estriborrei eskatzen die batez ere, olatu handi sartzen baita. Kabo eta Kaikuren artean, 4 segundo, Galiziarren alde. 35 paladan kanporantz Lekitxarra. Beste segundo bat, Lekitxarrak Aresi. Espiratxarrak. Eta gero beste kontu, funtsezkoa. Lekitxarrak aukera izango du, kalea irabazi diolako Kaikuri, estriborrera jotzeko, eta baita Aresek ere. Haizea 17 kilometro orduko abiadurarekin. Nahikoa egonko, hor, Zanbulu aldia zuritasuna. Bestea. Hogeita hamalau pala terdin. Areseko arraunlariei antzematen da gehixeago kostatzen zaiela. Uretan palada pasatzea Lekitxarrei baino. Arinago pasara hori Bizkaitarrena. Hiru hamar martxan ipintzeko, abiadura hartzeko, ziaboga hartzeko. Olarrira hurbiltzen. Osatzeko, zertzek. Bederatzi arrobiko arraunlari gaur Lekitxarrek. Hemen aizeak ora, lehenbiziko aldiz, 20 kilometrotik orako ufada. 16 minutura, Estropada luzea izango da gaurko hau. Kanpora hartzeko, epa!
Usaten da morragarria, eman eta eman. Duela minutu hasi dira entzuten arraunlariak Ziaboga ez heltzen ordea. Hamasei minutu terretik gora, Claro, lehenbiziko olatu hartzeko esan dio, saiatzeko osertzek, Saguari. Ia Jurgi. Jurgi. Oso ongi. Zabal, etorrita. Ea Kaiku libratzen, orain, eragozpenik baduen. Ares bigarren, zenbatera, trabestean, zabaletik. Pa, 9 segundo. Ea bi lekitxarrak, barka bi bizkaitarrak, lekitxarra eta Kaiku palak libratu dituzte, arazori gabe. Hirugarrenerako. Aibon, aizea gogotik jotzen ari da. Bai. Hogeira ere heldu dela. Bai. Hau ez dago geisterik badirudi. 25 kilometro orduko aizeak lehenbizikoz. Eta dagoeneko katxoiuneak. Bakarrematek aldelezake katxoiak zer dira? Itxaso gainean aizearen eraginez agertzen diren zuritasun bihurriak. Jimeno heldu horrei Jimenok. Kabo atzerago, barka, Kaiku atzerago ibili da, Atzerago ibili den bai. Eritz, bada espada ere lekitxarra etxanda irabaz dezatela. Eta ustu daitezela. Azkeneko luze honetan. Saria izan dezake horreketa. Batu politxa, 14 segundoko. Minutu terdiko lanean, 5 segunduan zabaldu dute zuloa lekitxarrek. Eta lehen aipatu duzun moduan, Ibon, orain Xaguak nahi duen norabide hartzeko aukera. Bai. Ontzi hori airean dator. Gozatu orain bai, gozatuko du. Egi luze, erritmoa sarrituta dagoeneko. Hauek lantzatu dute ontzia. Karo. 17 segundo. Airean dator, lekitxarren ontzia. Aldai zubi aurre, Korte, Zatika, Menitxeti eta Urizar. Estriborreko bandan. Hor, kanpo, hori. Zaldi gainean dola dirudi Xaguak. Lasarteko hipodromoan malego bezala. 18. Oser zaldairen postura ere, era bat estriborrera gorputz hori jarrita, ontzia gogortzeko. Han bestea. Kabo eta Kaikuren artean. Hau beste guda bat da. Azken guda ez oraindik. 3 segundo Kaboren alde. Eta nola ez motibatu patroi eta entrenatzaileren garrasio hiekin, Ibon? Beharko. Kaiku golaturen bat hartu izango du, Kaboren gainera etorria baita. Txapasen ontzia. Baina Jimeno erabat 0 kalean ikusten dut. Erabat 0 kalean, Orain norabide aldatu beharko du. Bizkaitarrako patroiak. Aurretik jarri da. Kaiku Kaboren aurretik. Eta lekitxarra bata bestearen atzetik olatu hartu. Segunduari josi. Eta dagoeneko 21 aresi. Han bestea. Hogeita bat minututik ondo gora joango dira ontziak. Kaikurentzatu neona. Angiarez gogortu du ontzia. Olatu motzak, baina ikeragarri biziak. Orain beste bajareko zaio lekitxarrari. Han lekitxarra, turmaleten bera. Han lekitxarra, ludu. Joan zaio. Olatu motzak, baina ikeragarri azkarrak. Han bestea. Han baiaran.
Zuloa ikusten alduzu eritz. Bai, surfeatzen ari da. Horti olatu, batean bi, ondoko olatua eta ize olatua. Kaiku dagoeneko 5 segundo, Kabori, ongi Jimeno ere. Eta, ez horrekin ez, baina atzekoarekin, lekitxarra, bai, begira, olatu motz hori, horrekin sartuko da, argi, lekitxarren denbora, 21 eta 53. Estropada pikaina, dotorea. Argi kaiku gina. Eskerrak norabidea zuzendu duen Jimenok. Kaboren gainera zikoan da. Kaiku zer. Ares bigarren lekuan. Kaiku hirugarren izango dugu. Bai ala, olatu honekin. Bai, beno, eguna salbatu egingo dute, asteburua salbatu egingo du Bizkaitarrak. Eta Kabo lehenbiziko txandan laugarren. Gero ikusiko dugu, sailkapen nagusiak non kokatzen duen Kabo eta txanda honetako beste 3 ontziak. Honen bestez, Euskolabe Ligako Orioko kanpina 13. banderako lehenbiziko txanda jokatu ostean denborarik onena Lekitxarrarentzat. 21 minutu eta 43 segundorekin. Hor bada okazioa Galiziarren artean hause une paregabea beraz iragarkietara jotzeko. Egunon eta agur terdi berriro ere, ikusle lagunok, Orioko kanpina 13. bandera dugu, eta denborarik onena Lekitxarrak egindako 21 minutu eta 43 segundo, eta Lekitxarraren ordezkariren bat, horra denborak, Ares bigarren, 20 minutu eta 8 segundo, Kaiku hirugarren, 39 segundora, eta 44 laugarren Kabo, aurrera eritz. Bai, gurekin baitugu izuntzako patroia, Iñaki Goikotxea, zorionak. Bai, eskerrik asko. Irrifartxu, hasi eta buka estropada paregabea, gaur nastata esan diazu zegoela, zer nolako olatuak aurkitu dituzu? Hankako olatuak, olatu mozak, aize olatuak, eta nola kudeatu duzu? Badago, bagia badago, baina purua nastata do, aixia bai, oso exigente dago. Aste guztia daroigu holan entrenaten, hau da gure terrenua erremonariak hortzen doz trebatuta, da gero honako estropaetan igarri itxen da. Einen bida honetan estropaetan bai, baina igartzen dira horrek entrenamentuak. Iñaki, entzun zaitugu, disfruta, nola disfruta daiteke, nola gozatu daiteke horreako egoera batean? Ba hori postuak emoten dut uzta, segun ze postutan zoizen, ba disfruta aldozu, edo bai, igual atzera hotipe alzera jun disfrutaten, baina hor, gehiago disfrutaten dugu hortzen aurri hartun dago izenia. Zuen 3. luzetik aurrera, argi eta nabarmen haizeak gora, ez dakit horrek banderako esperantzarik ematen dion izuntzari? Banderako, ez da holakorik tokako bai, baina ez da hotzate mutilari bai, lehenengo luzetik 3. nik nabaritxu eta isia altza dela, gero alde, ez da erreza nabaritzen, baina hon bai ikusten da altza da dela, ez da holtzako nik nahi oten beste, baina ia, laguntzen badago horrepe. Pultxera bat baduzu hor, ez dakit, sorte eman duizun, ez dakit zen nolako pultxera den hori? Bai, asko maitxe duen batek egindakoa, da emoten daukatenetik suerte imon dau. Zorionak. Eskerrik asko. Beno, haizeak gora egin du, nabarmen, 26ko ufadak ere bai, horra. Lehenbiziko txandan, bataz bestekoa, 19,3 joan da, eta Euskotren Ligako bigarrena bukatu denean, 12koa, beraz. Espero genuen haizearen gorakada, etorri da. Bataz beste 12tik 19ra. Eta, orain, lehenbiziko txandan joko antzela, gora egindu nabarmen. Eta eritz, orain harrituta geratuko zara, zuzenketa bat egin beharrean baikaute. Esan dugu, xagua zaldi gainean zigoala, hipodromoan bezalaxe, eta hipodromoa, deitu digute, ez dagoela Lasarten, Zubietan dagoela, zuzenketea egina, Zubietako laguno gorrek esan nahi du, Zubietan eta Lasarten eta barruan estropadak ikusten dituzuela, hori komeni zaigu. Deitu urna ere, hanka sartzen dugun bakoitzean, zuzentzeko gaude eta. Bueno,
Dagoeneko, hau, entzun dezagun isiltasuna. Muy atentos, muy atentos. Largo, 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 largo. Toda la regata, ¿Nos han llamado? Buf! Beritz, olio purdiak jartzen dizkit, ikustea, arraunlari hauek, nola da. Donostiarrak! Hemen, gero errepasatuko du Donostiarren, eskifaia, Bermeon ere, Jon Salsamendik egin ditu aldaketak, hortxe, bistakoenak, hanketik, Mikel Calleja eta Diego Perez atzo boskarrenetik aritu zen. Gaur boskarren, tostan Cisnero eta Emanol Karuezo, Iñaki Goikoetxea Tabero espaldatik, eta Jon Untzaga eraman du, prestatzaileak, Rankara, hirugarren kaletik, San Juan, Egaina, Patroi, gaur, Irigoyen eta Laboa, tostabana atzera karrita, Eskribano babor espaldan, aurretik Oier Mugartza, eta estribor espaldan, Francesco Amos, Markel Perez ere sartu du, Masta tosta estriborrean, Etxabe hanketik. Eta, Ondarroan ere, Errasti jaunak, lau aldaketa egin ditu. Boskarren tostan, bi. Eki Gozategi, Orioko Zumea, eta Joanes Solozabal, sartu ditu espaldatik, Larrañaga eta Zabaleta. Irtera, benetan, zeizen ondo erabiliko dut, zelebrea, urdai bai, atzetik atera, edo emaitza hori izan da, eskifaiekin ari nintzen, ez dakit zer gertatu den. Duzue, Donostiarren branka horretan bizutza, galanta gainera, 24-25 haizeak, 24-25 haizeak. Ibon eta bigarren txanda ezoikoa, ez? Donostiarra eta Urdaibai hemen ikustea momentuz denboraldin lehenengo aldiz izan da, denboraldi honetan, ikusiko dugu, zer nola moldatzen diren bigarren txanda honetan. Eta iza ipatuta Ibon nabarmen, hemen itxasoan behintzat indar hartzen du, gainera ez da bola daka, erregularki dago haizea jo eta bai, indar hartzen doa. Matematikoa da eritz, mare aldaketak haize aldaketak hartzen du, iragarpena petetzen ari da, eta gorakada etorri da. Ez zait iruditzen, eta irudipen kontua baino ez da, beraz, baetik pasa beharrekoa, hemendik gora egingo duenik. Lehenbiziko txandan bataz bestekoa, 19. Zenbatiko beharko luke, Lekitxarrak bandera ostentzeko. Guk badezpada jertxea jazteagoaz, Ibon? Jertxea hemen freskatu du eta. Nik ere jantzi dut. Eta, kontu honekin amaitzeko, nabarmendu beharrekoa, Lekitxarrak estropada bikaina egin duela. Eta hortik erreferentziak txandak. Lehen aipatu ez, eta gogora dezagun. Gaur, Donostiarrak aldaketa bat egin duela hirugarren tostan, Endika López. Ari da gaur lanean, atzo intxaustik beteriko lekuan. Larrinaga Patroi gaur Bermeon, kokondra aritu zen. Txanda honetako bioliarrak dagoeneko tartea zabalduz. Donostiarra buruan Bermeori bat. Eta, zazpira, San Juan eta Ondarroa. No, zanbulu aldia. Arraunlari horien gerriek ama sufritzen duten, gaurko moduko egunetan. Patroiak entzuten dituzue, une berean atzea batek, aurrea bestea. Atzea, bizkar horiek atzera, gorputak atzera eramateko arrauna bultzatzeko. Eta aurrera ipatzen dutenean, ontzi aurrera doa da. Ontzi denak, lau patroiak estriborrari kale bana eman da. Karafigintza, paregabe horretan edarki ikusten dugu. Haizea 23, 25, hortxe dabil. Dantzari. Donostiarra eta Bermeo txanda apurtzen ari baitira. Bermeotarren Bou Bizkaia. Rankaldea ederki babestuta. Marka txikia. Marka koskorra hobetu zen da. Tapakia.
Eta Iruna eta Bina Metakerlatozkoa karelean. Frantzez, Jaime Lara, Jose Leibar eta Peru Jauregi. Peru Jauregi, Donostiar Babor espaldan. Hauten Igor Makazagak aukera emandako Arrobiko gazteetako bat. Hortxe geratu eginda Donostiarren ontzia aukera baliatzen duen Bermeok. Hor beste bat. Egira, bizan bulualdi eta Bermeo inguratu egintzaio Donostiarrari. Eta hirugarren eta laugarren kale hobetik asko sufritzen. Ondarroa eta San Juan. Gaur nola nahi ere eta emaitze hutsak aztertuta. Laugarren kaletik aritu diren ontziek ez dituzte emaitza txarregiak lortu, Barkatu, laugarrenekoek emaitza kaskarra lortu dituzte. Eta lehenbizikotik, ikusi dugu, Kaiku, ate baterako, funtzionatzen, Ondarribia ere bai, Potren ligan. Eta Ibaika ere bai, Arraunen aurretik. Handen arteko konparaketan. Adi, datua jakin nahi alduzu, eritz adiskidea. Lekitxarrak Donostiarrari, 11 segundo eder. Joan eta etorri egin behar da hemen, baina azpimarratuko nituzke epikontu. Batetik, aldaketa hau, lehenbiziko txandaren bigarren erdian etorri dela, hirugarren luzean, eta bestetik, Lekitxarrak azken luze zoragarria egin. Ibon, eta badakizu herrien arteko pikeak nolakoak diren, iazko denboraldietan horrelako egunak Ondarroak aprobetxatu izan ohi ditu, eta padokean, traineruen padokean, behin baino gehiagotan aipatu digute izuntzako partaidek ea guri noiz tokatzen zaigun, agian gaur da eguna, eta agian gaur da Lekitxarren bandera astintzeko eguna. Eusko dugu, ea Donostiarra balizan, aurretik Jones Valentziaga eta Jon Untzaga urren ez urren brankari lanetan. Atzetik San Juan Palka handiarekin. Zorra Rosak, libratu dute, Oier Mugartza aurrekalari, eta Zabalagotik sartu du. Janet Jimenok. Beno, arnazaldi sakon bat. Lehenbiziko ziagoako denborak errepasatu aurre. Lekitxarra eta Donostiarraren artean ziabogan 12 segun. Eta dagoeneko barrurantz Donostiarra zitzaio Lekitxarrari denbora jata. Ez gara zoratuko, datuekin. Pantalla handi bat batugu. Hemen datuen txalada bat ere egin genezake. Baina Donostiarra orain ziztu bizian dator. Atzeko txopan nordana ematen. Olatu eiztaria, Arkaitz Diaz. Eta argi Bermeo, Bermeo ere bi segundo etorri da, hor, Bermeo hori pixka bat aurrera joan zaio. Olatu hartu duen seinale. Arkaitz Diaz eta Larrinaga eta Arkaitz Diaz. Ibilbide luzeko bi patroi. Gauza hon asko erakutsi dituztenak. Orain Donostiarrak beste bat hartu du, Donostiarrak beste bat hartu du eta Bermeoren aurretik okatu da. Bermeo, Diego Pérez, Portugués, Carlos Mañas, Alberto Vidal, Mikel Cisnero, Arrobikoa, Boskarren Tostan eta Iñaki Goikoetxea. Calleja eta Luis Iglesias, batez ere Calleja, patroiari lagunduz. Hor une batean ikusi dugu nola. Arrauna puskatu zaio. Callejari arrauna puskatu, nabarmen. Eta badakigu noiz. Hor zilak hasi denean, hor estrapu aldatu, estrapurik ezin aldatu. Arrauna sartzen. Ongi. Arrauna aldatu du. Garbi ikusi dugu zergatik puskatu egin zaiolako. Eta nik esan behar banu, hor Larrinagari laguntzen hasi zaionean. Bai, hor.
Tabortak eta Kainaberak bat egiten duten unean, hor, bai. Bueno, nola nahi ere, Bermeotarrek hor jarraitzen dute, Donostiarraren gandik 4 segundora. Lekitxarra eta Donostiarraren artekoa, ostera, Donostiarren alde, barkatu, Lekitxarren alde, 11 segundo. Haizea bere batean, 24 kilometro orduko abiadura. Vete, cadera. Dale. Bultzak Arkaiz Diaz, hori olatua. Ai. Albarekide. Entzun alduzu hor bakarren bat, trenirua itotzen ari direla. Atzea ikedate. Jaimeria egin du alalari. Atzea ikedate. Ai. Atentos, Diarra eta Bermeo eta Donostiarra. Olatu bat aurretik Gipuzkoarrak. Orain Bermeo kolatu hartu du. Bai, argilankideok Bermeo olatuan da, Bermeo olatuan da. Orain txeutzi duena. Olatu uzten duenean, joaten zaio pixka bat baborrera ontzia. San Juan 3. lekuan, 21 batera. Ondarroa, 33. Vete, cadera. Largo. Ahora. Largo. Hor, laguntzen Calleja patroiari, eta lehen, maniobra horretan txe, arrauna puskatu, oso arriskutsua dago, keina egiteko eta. Oso arriskutsua dagoene. Ahí hasta la boya. Arkaitzek, oraintxe olatua Donostiarrak. Askatu, Joanes. Eta boya. Askatzeko. Olagarro askatzeko. Askatu du Joanes Valentziagak. Ea ziagoa. Biontziko aldearekin. Lekitxarrak 15. Eta Donostiarra ziagogan olatuan, Ibon? Argieritz, orain. Txe! 11 segundo Lekitxarraren alde. Eta ateratzean iruditzen zait, Donostiarrak Bermeo hori tartea zabaldu diezaiokela. San Juan. No, begira, Ondarroa, kina, nabarmen Ondarroa. Ondarroari Juan egin zaio. Bai, eta orain begira ze maniobra alrebesa egin behar duen. Ondo alrebesa ere. Rueda, sobra. Bueno, beteko itxas estropa. Non eta Orioko barran tokatu. Ere, zoritxarrez, 11 marin eritotako lekuan. Beno, ziabogan, Lekitxarrak Donostiarrari 9 eta Bermeori 17. Baina, garai hontarako lehenbiziko txandan, haizeak ekarria, haizea arrotua zen. Ikeragarri Ondarroa galdu du, keina horretan. Honetan San Juan Kaikuren atzera joango litzateke. Argi. Pero izaten dugun, eguna, gaurkoa hau izan daiteke. Donostiarrak txanda menpean hartua darama. Bigarren kalera, gainere normala den bezala ez dugu rabilatu Donostiarrak, nahiko atarte badu, Urdaibairi kale hartzeko. Larrinaga bigarren eta 3. kaleen tartean, honetan 3. Alde horretatik ez da arazorik. Lekitxarra eta Donostiarraren artean 10. Espero genuena. Orain normalena litzateke, tartea egonkortzea bien artean. Horretik Donostiarran. Zubia, goi arte bigarren tostan arrobikoa, Endika López. Balda indartsua, Xabatola etxea eta Iker Rimaz. Valentzia gaurrean eta baborrean. González,
Galiziarra, Xabat Pastor, Igor Frantzez, Jaime Lara, Jose Leibar eta Peru Jauregi. No rebotar, Joanes. Lasai. Tartea zabaltzen, Donostiarra, Bermeori. Eta apurka, Donostiarra, Lekitxarrari, denbora janez. Hirugarren luze honetan, 3 segundo, azkarrago momentu. Zazpira une honetan GPS-a, Lekitxarren alde beti. Atzea, Luis. Atzea, Arleti. Atzea. Akaba, Estribon. Oraintxe une gozoa. Begira ontziaren brankalde hori. Hau komeni. Nabigatu aditza askotan erabiltzen dute patroiek. Oraintxe, zuritasuna gabe. Branka hori. Oraintxe. Atzea. Mantén para del agua. Kateatzeko eginez, Luis Manuel González. Atzea. Pala uretan sartzeko. Atzea. Palak uretan baldin badaude, ontziak ogortuta baitoa. Itxasoan gaude Euskal Telebistako ikusleo. Orioko kanpina 13. bandera. Bigarren txandan Donostiarra aurretik. Baina denborarik onena, Lekitxarrarena. Atzea. Aupa, Luis. Ahora. Bermeo 11 segundora, Hor txekarra. Bat. Cuélgale. Ea, Igo Larrinaga zer dioen. Eso defensa. Zaian ziagindua. Horrekalari lanetan gaur, Jon Untzaga. Atzo, espaldatik aritu zen mutila, eta Goikoetxe Atabero jarri du Jon Salzamendik horra ababor espalda. Gaur, arrobiko inguruan eta asko ari garitze egiten aurten boskarrenean egon kortzen Michel Cisnero. Arrobiko beste mutila ababorrean, bigarren tostan Iker Portugues. Inigo Larrinaga. Berriz, Arrosak. Oazen San Juan darrekin. ¡Acabo, la tua! ¡La gora! ¡Y arrancamos de Quinamar! ¡Bat! ¡Venga, ¡Siete ahora! Pentsatzen alduzue jaun Andreo garai batean. Sardinez edo antxez karga eginda ontziak barrurantz. Horti dator, Kirol ederra hau. Itxaso Zabaletik, San Anton mendia ere. Ederra irudia lankideo. Bueno, pixkanaka, Donostiarra badoa. Ederki ikusten da. Larrinagare kokatzen, bigarren balizaren bila, gorri kolorekoa. 10 segundo, Bermeo atzerago ibili da. Une honetan, 9 segundo Donostiarra eta Bermeoren artean. Askatu, Joanes! Askatu, Arraunarena, Valentziaga pronto, espaldiatzeko. Entxe, trabestian, 10 segundo, Lekitxarra aurretik. Hanbo Bizkaia, oraindik ez. 9 segundo, Bermeo eta Donostiarraren artean. Toparean baina, gogotik asmatu du Lekitxarra. Bermeo kolatu hartu du eta Calleja austerare ikusi dugu. Arrauna sartuta Larrinagari lagunduz. San Juan. 17 minutu terditik gora. Arazori gabe, Oier Mugartzak. Argi, Donostiarra kolatu ikeragarriren bat hartua izango du. Lekitxarraren gainera etorri baita, 6 segundora ere jarri daune batean. Eta atzetik, minutu eta 18 segundo galduta. Ondarroako, Antiguako ama, erio batean, kalbario betean. Eutsi mutilak. Jaurti eta Sanezimeno gazteak agindua eman. Atera egin behar izan du Arraun hori.
Bueno, orantxe zuzentzea. Dagoeneko, lau ontziak, azken eta laugarren luzea. Doniaz tierra buruan, baina berriro ere, erreferentzia Lekitxarraren aldekoa, 12 segundo. Argi, Bermeo orain Donostiarren gainera etortzen ari da. Une batean, 6ra. Bermeo, 6 segundora. 11 atzetik ibili denean. Ahora Michel. Ahora Bertón. Beteko, arraun estropada. Galtzak betelan, arraunlariek, patroiek zerrezanik ez. Entrenieruak, eskutatuz eta gertuz. Hor, aldapa bera. Hor, patroiak. Hor nola utzi dion Arkaitzek. Nola utzi dion Arkaitzek. Abiadura berean datoz orain, Handako bilenena. Zentzakako indarrean. Seinale honena Donostiarrentzat. Laizter beteko dira 20 minutu. Tropadasi ezkeroztik. Eta orain dik kakalan da falta dute ontziek. Gara iristeko. Donostiarra eta Lekitxarraren artean, une honetan, 9 segundo. Zer den kontuak, Hortxe garbi ikusten. Guazen bau bizkaia. Mikel Kalle jazenari egiten, patroiari laguntzen. Eta barruko kamaratik zer ikusi dugu, pumpak eta manga bat ikusi dut. Eta lankideok, Bermeotarren ontzira joateko moduan garen, hor pumpa bat ikusi baitut, ura ateratzeko pumpa eta guzti Bermeotarrak. Atera kontuak, gaur, ze giro daukagun hemen, Orioko barran. Eta gogoratu, Ibon, Iñaki Goikoetxe xauak esan digula, berarentzat ez zegoela inbesterainoko giroa, gehiago nahi zuela, momentuz behintzat aldeko Lekitxarrarentzat. Argi eritz, Donostiarra txikitzen ari da. Lekitxarraren gandik 4 segundora jarri da. Eta Bermeo atzeratu. Argi Donostiarra, Aigean dator 0 kaleretik. Han bestea. Aguanta. Estribor arriba. Horre utzi behar. Biolatutan 4 segundora jarri da. Ea beste hau. Aurrekoa jo du ordea. Eta zuloa. Momentuz, ez dio muriz. Haze zuloa. Ea olatu bizi hau. Hartu bai, azpiti pasako zai ordea. Olatu motza. Zulo handiak dira, zulo ikeragarriak dira. Ea honekin. Lekitxarraren atzetik izango da Donostia. Lekitxarra bai. 21 minutu eta 50 segundo. Azken luze, aparta egin du Donostiarrak. Ea Bermeo. 22-0. Zortzi Aresen denbora, Aresen atzetik izango da. 22 eta... 22 eta 11. Aresen atzetik. Ea San Juan orain olatuan, egainak kateatu du bat, bikaina, lagundu mote, lagundu alkekoak, lagundu etxabe, lagundu. Ongi estriborrak, eta ez du utzi, atxe olatua. Eso es. Salgo atrás. San Juan, bai! 22 eta 54. Orain arteko denborarik apalena. Azpigarrenera, zer ari garen ikusten, ze olatua hartu duen, Anderre gainak, ez da erreza baina, itzik gabe dutzi nahu. Eta hemen, Ondarrako, Antiguako, ama, ikeragarri, sufritzen. Baina ze batean, eta gaur, gero, arratsaldean, aste osoan zehar,
xehetuko dugu, baina laugarren kaletik sufritzen ari dira gaur, Datuak bere hotzean aztertuta bakarrik. Ea, eutxi ondarrotarrak, orantxe, minutu eta 40 segundora, 23 minutu terdi pasatako denborarekin. Honen bestez, argi estropada zaleok, bi txanda jokatu ostean, Lekitxarrarentzat da denborarik onena. 21 minutu eta 43 segundorekin. Bandera irabazi nahi duen ontziak, 3. txandatik denbora hori ondu beharko du. Beste eten labur bat, iragarkientzat, eta jarraian gara bueltan, Orioko barratik. Agurterdi berriro ere, arrauntzaleok, Orioko barran, Orioko kanpina, bandera. Orain arteko sailkapena, Lekitxarrarentzat denborarik onena, 21 minutu eta 43 segundo. 7 segundo eskazera, Donostiarra 3. Ares, Urdaibai 27, Kaiku 5. 29, Kabo 44, minutura San Juan 7. eta Ondarroa 8. minutu eta 47 segundora. Eta hause, haizearen joera azaltzen duen grafikoa. Lehenbiziko txandan, 19,3ko bataz bestekoa, eta barka, hau luzez luze, bigarren txandak, haizeak egindako joera, bere batean egonkor izan dugu haizea, bigarren txandan bataz bestekoa, 21,9. Eta lehenbizikoan, 19,3. Eta, nik esan behar banu, orain haizea, 20 kilometro orduko inguruko abiaduran, erabat egonkortu zaigu. Bueno, pixkanaka, ari zaizkigu, balizetara hurbiltzen. 3. txandan hariko diren 4 treneruak. Lehenbiziko kaletik, Hondarribia 2. Orio 3. Getaria, eta 4. Zierbena. Txandak atzoko sailkapenaren arabera antolatu dituzte, antolatzen. Hondarribia sailkapenean 5. da, Bermeo eta Donostiarraren gandik 2 puntura bakarrik. Hemen, Oriotarrak, Gorkaran berrik, Gaurra Durtapia, estriboreko 2. tostan. Horrek ustegun eskifaia ez da zuzena, lankideok, elu baitoa. Espalda estriborrean, elortza 5. Eta 2. tostan, Ander Zabala. Hemen berriz, Getariarrak, Martin Rekondo sartu da gaur, baborranketik. Jokin Aizpuru eraman du, Larrañagak 3. tosta baborretik. Brankara eta Igor Gomez, hankatik 3. Andonia Torra Sagasti berriz, 5. aurreraritz. Gurekin baitugu Joanes Valenciaga, Joanes zorionak txanda irabazteagatik, agian ez da nahitzen duten emaitza, baina txanda irabaztea beti da positiboa. Bai, momentuz nahi genuen emaitza alde batea bai, eta bestea ez. Penida lekeitixo aurreotan dan aurretik sartu zaula, baina aldemeneko kalien Bermeo bat eman, da diferentzi margen hori atatzi, estropa polit bat indeula uste dugu, baina haizin kondixu beta fakturi pasatu da. Nabarmen egin du haizeak gora, ziagoak hartzerako orduan olatu hauekin eta nola moldatu zara? Aixe esan ondo, Azeran bai ikusi eta aize zaola, olatu zuluek eta betire espaldinen efektu hori huel galdu txeu, baina balde hortatik sortie duki dugu, gero igual telebistan ikusi beste gauz bat ikusiko, baina barrutik zentzaixo honak. Haizeak ez du itxurarik, lasaituko denik, agian hori ere onna izan daiteke zuentzako ikusita orain, hemen Orio eta Zierbena arituko direla orain. Bai, zudik ez. Azkeneko bigandetan suerti ez tegoan deuki, gaur eguel guztiz alde ez teguki, baina haizi epxeta aguantatze baldin mago, eskaute gora ite baldin mago, bermentatin txalupa matzu zartzen izen berme hori apxetatzea alatzeko eta bestinak gertura balizeteko. Ergazko joan. Venga, zuei. Ez gara meteorologoak, ez gara aztiak, baina beaketaren beaketaz, urtetan ikusi dugu askotan,
marea aldaketarekin haizeak gora egin, lehen egin duen bezala, eta gero egonkortu egiten dela. Eta ez zait iruditzen eritz gora egingo duenik. Bueno, dagoeneko, hirugarren txandako, lau ontziak lanean. Zierbena eta Orio estropadaren buruan. Hondarribia 2 segundo galduta eta Getaria 6 segundora. Mantengo el ritmo, pero profundidad, Vamos, engancho grande y acabo más grande. Tribor, estira. Bueno, haizearen joerari begiratzen ari naiz. Haizeak bera, 17-18, 17-18. Ez harritu, haizearen gorakada nabarmena. Orain izaten bezala, bigarren txandan, jo badu hori, gero jakingo dugu. Dagoeneko, ligako bi oilar nagusiak, hortxe estropadaren buruan. Aipatu dugu Oriotarren Mazatozta baborrean gaur, Ander Zabala. Eta Zierbenan gaur, lau aldaketa egin ditut Dani Perez prestatzaileak. Estriborrean Marcos González eta Urda Txantepara. Hartu ditu Dani Perezek, Rankari lanetan Gartzia eta Manuel Kaneda, Ababor espaldan. Eta orain esango dudana, niretzat behintzat oso esanguratsu. Orio, lekitxarra, baino 2 segundo beto eta batez ere Donostiarra baino 5 beto, hori da datu. 2 minutu terdi betetzerako, Orio eta Donostiarraren artean 5 segundo. Hortik ondorioza ezakegu haizearen joera. Eta hau dagoeneko beste datu bat, haizeak bera egin. Momento de salir de ahí, ¿vale? Tenemos un pequeño bache, hay que salir de ahí. Uno detrás de Orio. Bueno, Orioak atzo ere, estropada burua hartu zuen, bigarren, hirugarren minuturako, gero kanpo aldean, gehiago sufritu zuen, Gerzabalak prestatzen duen taldea begira, Zierbenaren branka. Beti zuri, beti zikin, itxasoak ez baitio uste nabigatzen. Hondarribia bera, Zierbenaren aurretik, eta hau, eritz, orain, bueno, zurekin elkarbanatuko dut, iritzi bat, irudipena daukat, gaur, kanpoko kaleak ez direla funtzionatzen ari, eta lehenbizikoa txarrago espero nuenik. Bai, alaixe da, hori... Txarrago espero nuen, hemen zuloba da, hau, baina hemen, eta hau, behaketa eta datuen hori analizi hotza baino ez da, gehiago sufritzen urte askotan ikusten ditugu treneroa, lehenbiziko kaletu. Gero dakitenei galdetuko diegu. Alaxe da, eta zuk esan duzu, datuek hori diote, bai emakumezkoen estropaetatik gizonezkoenetara, laugarren kale horretan asko ari dira arraunlariak eta patroia sufritzen, eta lehen kale horretatik, estropada bat baino gehiago ikusi dugu irabazten. Bueno, horra, Hondarribia, estriborraren bila joan da, hemen beti-betiko joera, haizeak bera, bai, 17-18, lehen 24 eta 25 ufadak izan ditugu. Orio, Getaria eta Zierbena, beraien kalean. Hondarribia kalez kanpo, baina inolako arazori gabe, eta gerratan sartu gabe. Joseba Amunarriz. Hondarribiak. Ranka sartu nahian eta Zierbenaren aurretik. Eta Ibon aipatu duzu, haizea badirudi zertxo bait leundu dela. Bai. Eta hori ona da, orain arraunean daudenen antzako, ez hainbeste, oraindik uretan zain dagoen lekitxarraren zako. Pentsa, une honetan, txandaburu Oriok Donostiarrari 11. Argi, Hondarribia ere hortxe baita, gerrarako segundo batera. Hemen Oriotarren, ontzi horia. Lizarralde gaur brankari, Analdapere, ahor espaldan. Salbaino Uruguaitarra, Altxerriton, egia zure bai, bigarren tostan. Zierbena sufritzen, laugarren kale horretatik. Bueno, ondu beharreko denbora, 5 minutu eta 39 segundo. Abizua Aritz Lizarralderi. Hondarribia gerrarako oso ongi nabigatzen ontzi hori. Hori aurretik balizan, trabesten, oraintxe. Hondarribia ere gain gainean, ia segundo berean. Eta ateratzen, hortxe, Zierbena atzetik. 6 segundora, denbora gehiago galduta. Getariko esperantza.
Esperantza, 10. lekura joango litzateke. Eta Ibon lehen kaleak aipatuta gogoratu Dani Perezek zer esan digune hasieran, Zierbenako entrenatzeik zer esan digune hasieran. Bata ez, bi urteetan horrego naiz, eta ez du nahi. Momentuz behintzat laugarren kale hori ere ez da lagunkoiagoa. Ez, gaur ez da funtzionatzen ari. Ara, Oriok Hondarribiari, une batean olatu hartu eta 3-4 segundo, Angorka, Angorka kanporako indarrean. Vuelve ahora, vuelve. Hori zuloa du. Ziabogatik irten da, eta lehenbiziko olatu preziatu hartu du. Oriok Hondarribiari 6, Lekitxarrari 4. Listos, vamos, súmale. Eso, Miguel. Bai. Eta Zierbenari 10, Zain dezagun une hau. ¡Hola, larga, sigo! Entra, Denis. Eso, Miguel. Qué bueno, Miguel. Orio txandakideak atzean uzten ari da. Honek olatu luzea esaten duenean. Kanporako indarra patroiak. Sigue. Tartea gora. Zortzi Hondarribiari 9, Zierbenari 12. Hor ari da mina egiten. Aranberri eta bere kuadrilla. Aldape, Iriadek. Listos. Aldape Iriadek. Ahora. Zigorrean. Angorka Aranberri. Begira nola dakarten ontziak gogor egin da. Hondarribiak olatu hartu izango du, 6 hurbildu baitzaio hori. Que nadie baje el pistón, 6 aspira. Sigue metiéndole veneno. Eta urtero izaten da sailkapena erotzen den eguna. Une honetan Oriok Zierbenari 7 puntu aterako lizkioke eta norabide ezberdinak Oriok eta 10 Guadalupekoak. Lekitxarra bira. Baina Lekitxarrari izan gogoan, 3. luzean aizeak gora egin duela lehenbizikotan. Vente fría. Hola, larga otra vez, que no caiga la voz. Eritz, oraindik ez dutentzun Gorka Aranberri erreferentziarik ematen. Ez da bat ere, agindu izango duten oski. Ez dakit erreferentziak izango ditu bai, patroi zarauztarrak, baina ez dakit agian hori, motibatze aldera den edo ez. Entzuten diogu beti bezala auspotzen eta mezu jakin bat, erritmo ez jaizteko, edo zer gerta daitekela eta jarraitzeko. Hondarribiak olatua, 9 atzetik zen eta 5 etorri da. 4 ontziak bere kaletik. Olatu bat aurretik Oriok. Barruran zuritasuna ikusten. Hor. Aurreko olatua jo eta altxerri gora brankaria. Acaba. Y acaba. Torea Kirola, bai horregatik. Bueno. Barruran, Orio. Zuloan 35, 36 palada. Han 10 Guadalupekoa. Baina bikaina ematen gaur ere. Denboraldi hasiera ona. Ziklo aldaketako denboraldi honetan. Pisa, Aitor. Pisa, Lea. Que no caiga la voz. ¿Listos? Claro, Baborrera zerortzeko, Baborrek egin behar baitute lana. Kanporako indarra egiten badu, olatua jar daiteke. Pinta bonita, con buena letra. Pisa, que no va a nada, Altxerri Tapia, Medina, González, Elortza eta Elu. Han hartu du beste bat. Hondarribiari etorreko zaio. Calma, algo importante, Síguela esto. Ea, Oriok gero ziagogatik ateratzeakoan, getaria libratu beharko du. Beste olatua, Mirotzek. Anan Hondarribiak! Hortxe, ongi zagartzazu, ontzia joaten hasi baitzaio. Josean, beste olatua, beste zulo galanta Hondarribiak, No. Frank erdia kanpoan. Bueno, Orio aurretik nabarmen, eta Lekitxarraren denbora, 4 segundoan, ondu du. Eta ia estriborredek hartu du Hondarribiak. Bai. Olatuan sartu da eta gero geldiunea izan du eta justuan libratu du 10 Guadalupekoak. Zierbenak, orain, Zierbena, 6. lekura joango litzateke. Eta Getariak,
Unasik bada espada ere, zabaletik jo du, begira zera gozpen ziaboga emateko, aizeak, olatuak, espaitu usten, treniruari espaitu usten, giratzen. Bueno, Biarnasaldi eritz, tropada kokatzeko. Bai, alaxe da, kokatu beharrean garelako, lekitxarrekoa ikusten ditugu uretan, badirudi hori oruntz doala gaurko bandera ikusiko dugu zer gertatzen du, baina nabarmen ere, Ibon, hasieran aipatu duguna, haizeak behera egin du, momenturik txarrena bigarren txandakoek jandute, eta orain behera. Bueno, gaur legeak goizik behera bete da, alegia, marea aldaketarekin, haizeak ora, hortxe, pikori edo indarraldirik gorena, eta gero pixka bat jetxi eta egonkortu. Alde hortatik, orain iritzia da, bota behar dudana. Nabarmen, zerarik txarrena, haize aldetik eta baldintzarik txarrenak, bigarren txandak izan ditu. Une honetan, estropadara buruan, hori Hondarribiari 12, Zierbenari 20, Getariari 23. Eta txanden artean, hori lekitxarrari 7. Eta Zierbenaren aurretik leudeke, Ares eta Donostia. Zierbena une honetan, 6. litzateke zelkapenean. Beraz, gaur, hori horentzat, amestutako eguna izan daiteke. Batetik, neskek bandera, hori otarrek ongi bideratua daramate eta gainera, zuloikeragarria zabaldu dezakete sailkapenean. Hondarribia hasiera oso ona egiten. Gaur aipatu dizuegu, geure kontutan, aldaketa bat Orbañanosek egindakoa. Ribor espaldan. Hori da, neko horido, Iazo Matxin Kolaz aritu zen lekuan. Eta Salaberri eta Irazoki ere bai. Iker Zabala, zutik, serio demonio. Ara, zer askatu zaio hori, hortze, zinta askatu zaio, palkak eta karelak bat egiten duten, bat egiteko zinta askatu zaio, horrek nolabait ere bi funtzio izaten ditu, batetik itxasteko eta bestetik, urik ez sartzeko. Iruditzen horrek, kalte gehiegi eragingo dionik, eta orain bai, estropada txikitzen, birrintzen, ari da Gorka Aranberriren taldea. Mantenemos diferencias de la pelota, Orio, Munarrizen erreferentzia, orain sufritzen, kanporantz gehiago sufritzen, ubera pasa espasa hortxe, zuritasuna eta zanbulu aldia, horrekontziak geratzen du, navigazioa oztopatzen dio ontziari. Eta hemen berriz horiak, ea zer dioen Gorka Aranberrik. Oriotik zarautzerako bidea, zarauzarra. Eso es. No quitar. No quitar. Mansei. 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 Horatua para afuera. Gozatzen ari aiz, Gorka. Honezkero ezagutzen hau. Ahots tonoaregetik. Han Josebak zer dioen. Ekarri, no hay prisa. Ekarri. Oain ataki dieki. Ba! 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 Atzeko laurei agindua luzez egitzeko eta atakea berak markatzen du. Eta hau ere gozatzen Ibon, Hondarribiarrentzat hemen, orezko txanda honetan horrela lehiatzen egotea inflexio puntu bat izan daiteke beraien proiektuan, eta hemendik aurrera ere hemen ikusten ditugu, baina momentuz behintzat ongi lehiatzen ari da Ama Guadalupekoa. Eta 3. postu bat, eta abar. Hemen, ligako lidera Martxel Alda, Jander Zabala, Beñategiazu gaur 3. tostan. Buruake. Isa. Cacho bueno. Dale. Zunduzue, zikin unea utzita. Cada uno por su cuenta. ¡Vamos juntos! Hay 2 puestos, En 2-3 segundos estamos ahí 3 equipos. Ser cabezones, Ser duros de cabeza. En bloque. ¡Tac! En bloque. Zerbait badaki, Galiziarrak, hortxe, une honetan, Ares Donostiarra Zierbenaren artean, bat 2 puntu, oso 2 puntu garrantzitsu, 2 segundotan.
Orio eta Lekitxarraren artean 13 segundo. Beraz. Zeriak eta lurrak bat egituten ez badute, bandera Orion geratuko da. Hemen, getariarrak, Branka San Anton mendirantz bideratuta Unai Eizagirre. Bueno, Oriotarrak dagoeneko, hortxe Aritz Lizarralde. Altxerritaren artean, Eskifaian, Zarrena. Ea... Orain... Txe! 16 minutu eta 33 segundo. Lekitxarra baino, 15 gutxiago. Dena alde du Oriok, dena. Nola izola espaldian. Orain, Txe hauek ere. 16 eta 56. Lekitxarraren aurretik. Hondarribia, horrezko txandan sartzeko moduan da. Anzierbena. Orain Txe. 16 minutu, 57. Zierbena laugarrenera, Ares eta Donostiarrarekin segundo bakarrean. Etan, Esperantzak, orain, Txe. Hasieratik geratu da gaurratzean, Getariarren ontzia. Eta une honetan, Getaria 8. litzateke. Eguna salbatzeko moduan dira. Don Larrañaga, Unai Eizagirre eta konpainia. 8. Azkar esan die erreferentzia Eizagirrek, bere arraulariei, bere estropalariei. Eta orain Orio zer, gozatu beste lanik ez. Remato centrado, ¿listos? ¡Pumba! ¡Atrás! Con trabajo nos ponemos terceros. Bueno, hirugarren behar dutela, bueno, Lekitxarra 12 segundora daukate, eta itzulerako luze bikaina egin du, Bizkaiko ontziak, Lekitxarrak alegia. Eta garrantzitsu izango litzateke Zierrenarentzat, atzo puntuak, hori moztu egin zioten Galipoek, baina gaurkoan badirudi hor Oriok traineru bat baino gehiago sartuko dituela erdian, eta beraz, ligari begira ere garaipen oso garrantzitsu izango litzateke Iker Zabalaren mutilentzat. Bueno, hor pare bat puntu daude oraindik zintzilik, baina eguna borobila izan daiteke bai. Gozatu beste lanik ez, Oriotarrek, aurten proiektu berriariekin, eta momentuz emaitzak lagun dituzte Iker Zabalak eta enparauek. Vamos, delante de Donostiarra ahora por un segundo, ¿vale? Venga, vamos a ser valientes, nos vale, vamos a recuperarnos. Bueno, hartu altzarete, Donostiarraren aurretik dela, baina ez, Donostiarraren atzetik 3 segundo. Bueno. Zuloan orain Orio, 36 paladan. Eta Ibon, kuriositate gisa esan, Lekitxarra uretan dagoela, lehen eta biziko postuan dagoelako, baina baita Ares ere, ez dakit Galiziarrek zerbait gehiago ikusi nahi duten hemen, baina hemen jarraitzen dute. Ezkenan, izaten da, ez, leunean, horrelako estropadetan eta pasara handi hartzen dute, muskuluak eta bere onera ekartzeko. Eritz, beste detailea esango dizut, patroiak, esan du, Mikeli esan dio, lasaitzeko, alegia, estriborrankekoari Mikel Lizarralde, olatuak jaini behar duenean, jarri behar duenean, estriborrak tiratzea kalterako baita. Hau, afloja Mikel. Hau ez baita eman da eman. Hau ez da ergometroa. Hau ez da igerilekua, hau itxasoa da. Bere kodeak ditu. Atrás, Zata. Equipo, escucharme. 10, postura. Postura, Torete, me tiro para atrás. Posturarik ez galtzeko. Orain ostera ere, olatu ardezake, begira Gorkaran berrik, kaleari eutxiz. Orioko patroia handiak, ez du, estriborrera jotzea erabakia, nia joan zaio, baina eutxi egin dio. Eutxi egin dio ongi estriborrak. Ongi adur, biei eskatu die eusteko. Mikel Lizarralderi, eta adur Tapia gazteari. Aztea zuarrari. Eta poliki Lekitxarra barrura, Ibon. Bai. Orain, Hondarribia eta Lekitxarra segundo berean. Amestutako eguna gaur Oriotarrentzat, Orain txaldatu du norabidez Gorkaran berrik. Azelan txartu du. 24.
Oparean airean dator beste behin, Aranberriren ontzia. Eta olatuarekin sartuko da gainera. Geratzeko Adurri, orain Baborretik olatu hori. Eta... begira lantza, ase lantza, begira estriborrak arraunek egin gabe. Sartuko dira, bai! 21 minutu eta 20 segundo. Eta honen bestez garaipena Oriotarrentzat. Atzetik ea, Hondarribia eta Lekitxarraren arteko 21 eta 43. Lekitxarrak olatua hartu du. Ongi orain Zierbena. Ongi orain Zierbena, Joseba ere bai. 21 eta 40. Zortzi, Zierbenaren atzetik. Eta Zierbena Donostiarraren atzetik. Horixe albistea. Hori aurrena Zierbena poskarren. Zailkapenean 4 puntu sartuko dizkio. Ea, esperantza ere badator. Ea, Unas Izagirrek, azkeneko brankaldi horri, zer egiten dion, eutxi motel, bai! Getariarrek, 8. eutxi, eta gaur, orezko txandan 4. baina, nik esan behar banu, eguna salbatu dute gaur Getariarrek. Beno, arraularien bihotz taupadak ore egin dute, bai, gureek ere, itxasoak, arraulariek, ontziek, arraunak, eskaini digun ikuskizunarekin, eta gaur, benetan, egun borobila, aipatuko dugu, Orion biziko dena, Orioko arraun historia ez dugu orain, deskubrituko, baina egun berean, etxean, 2 bandera eta 2 ontziak lider, Uztailak 20 alditu gaur, bai ez da, Uztailaren 20a, 2025koa, ez da bere ala aztuko Orioko herrian. Bueno, atzo 2. izan zen, Zabalaren taldea, eta gaur Garaiz erreakzionatu du, banderarekin, eta lidertzaren sendotzearekin. Aizeak bera, nabarmen, beti ez eritz, baina gaur, asmatu dugu, aizea eta marearen joerarekin. 16,5 kilometro orduko, gero xeetuko ditugu, aizearen datuak, grafigintzaren laguntzaz, eta zer esango dugu ba? Bete-beteko itxas estropada ikusi dugula Orioko barran, itxaso nahaztu honekin, 2 metroko ondoko itxasoarekin, 20 gorako aizeekin, eta hause, 13. Orioko kanpina, bandera kutsi digun sailkapena. Behin betikoa, Oriorentzat garaipena, 20 minutu, 20 segundo eta 78 egunen. 2. Lekitxarra, 22 segundo da. Hondarribia 3. 27. Donostiarra 4. 29. Minutu erdi galduta Zierbena, 6. Ares, 47. Urdaibai 7. 49. Getaria 53. 8. Haze diferentziak. 9. Kaiku, minutu eta segundo bat galduta. Kabo minutu eta 7. San Juan, gaur ere sailkapenean ara, sorterik ez du izan, egiari zor, Fernandezen taldeak 11. Eta azken lekuan berriz Ondarroa eta sailkapena Euskolabel Ligakoa, lehenbiziko laurdena, pasa eta 6 jardunaldi jokatu ostean. Orio sailkapenaren buruan 69 puntu eta 4 bandera irabazita. Zierbena 2. 72. Beraz, zuloa dagoeneko 7 puntukoa da. Zierbenak atzo irabazi zuen bandera. Donostiarra horra 3. bandera batekin. Argi, Hondarribia 4. postura igo baita eta 53 baditu, Urdaibai 5. baino 2 puntu gehiago. 6. Getaria 40. 7. Lekitxarra 32. 8. Ares 31 punturekin, San Juan 9. 25. 10. Ondarroa 23. eta Bekoborrotan Kaiku 11. 11. da barka, 15 punturekin, Kabo atzenak, baino 2 puntu gehiago baditu, beraz, Kaikurentzat asteburua
bueno, salbatzeko modukoa izan da, hor azken postua utzi baitu Txapas Elortegik prestaturiko kuadrilak. Eta hemen, ara, Lekitxarren ontzia hortxe, bandera irabazteko zorian izan dira, bigarren bai, Eritz, aurrera gizona. Bai, bueno, telebistan agertzera doa eta horrazten diardu, Gorkaran berri Gorka zorionak. Zima gorrazten, gehatzeianak. Eskerrik asko. Gorka, galderatxo bat, estropadan zehar ez zaitugu entzun referentziak ematen. Ez dakit estrategia izan den, ez dakit zer gaitik? Ez, ze ikusi dugu bigarren gotandak izuntza baino demo okerrago gaindula eta alperrik antzan. Gure helburua garbila zan. Ateatzegean zapatuta igande guztietan gure tanda irabaztea eta berdeu, eta horrek emango dugu. Regulariadea eta horrek emango dugu aukera liga irabazteko. Eta gaur helburua hoxe izan, liga irabazteko lehia hortan, tanda irabaztea eta nik uste lortu deula. Eta gero referentzik onak ematen zidea, baina bigarren estroparen azine referentziok ematen, bitarten gure lanez zentratzeko eta nik uste lan bikain egin deula. Gorka, Hondarribiak ongi eutzi dizuen lehenengo luze horretan, gakoetako bat ziago hartu eta olatua batera hartu duzuela ja aldentzeko. Bai, helburua hoxe esan, buelta eman da horren olatu hori hartu eta agresio bateatzia. Azkenen, kanbilo drastikoa do, kanpo haizia kontran gogorrentzuaz, eta buelta hartu eta velozia azkarren jartzea untzila. Eta kanbilo horta azkar egokitzia importantia da, eta olatu batekin balima da, untzila ja inertzia hona mateo eta ondo etorri ga. Eta hirugarren ziago gaindakone berdina indeu eta egile esan gozatu indeu. Irabazi, gainera zierroena bosgarren, puntua sartu gainera ligari begira, ze punturataraino amorratu zuen talde atzoko emaitzak? Amorratu, beitu. Entrenatzaileak esan du, atzo bigarren postu bat estroma nahiko txukuna inda, ja bakizu referentzik eta txarrak dianen ja desmontatu da bukatzezu, eta sentsazio gestia onak izaten, baina estropa asko borrokatu ginen eta estropa txarra ez ginen. Eta estropa erditikan aurreare bai, referentzik uralde zian. Eta mutilak rabiakin atea zian, bigarrengo postuakin. Hoxe dago, hor dago, buruan aldaketa hortxe dago. Bigarrengo postu batek rabia mateizu eta penak intzuaz etxea. Baina atzo benenua tragatu ginen, da nik uste ondo etorri zaigula gaur pala gaina sartzeko. Zuek benenua tragatu eta beste batzuk San Nikolasi lore eskaintza edo, haze eguna hori horentzat, neskek irabazi eta gainera lidertzan, zuek lidertzan mantendu puntuak eta gainera irabazi. Hollywooden ere horrelako gidoi bat. Egun boro bilatea da, beke irabazin du, eta behitu, egun polita hori jotarrantzako, etxeko estropa nik uste ez dala sekula pasa, talde guztik batea irabaztia, eta behitu, gaur atzalden harrera polita izangoa. Harrera disfrutatu, orain bandera astintzere disfrutatu eta zorionak. Hori da, zorionak eman eskai. Lehen azten ja beste entrevista baten esan nulago, postia jotzen aizialako ja estropa askotan, eta gaur eskodara osotik sartu egola, eta behitu, baina lidertzakin. Beko ere bai, lanian primeran nahi dialako, eta gure mutile eta kanpo gatu ere bai, horrek indarra eman berdigula aurra segitzeko. Eskerrik asko, Gorka. Eskerrik asko. Egun borobila bai, Oriotarrentzat, biko bandera irabazita, horra, bueno, ikusi duzue, Joseba Amunarriz, patroirik onenaren, mailota jantzita, amorrazio keinu bat egin du, baina justura dagoelako, ontzia azkar dabilelako. Gaurko 12 puntuak Arkaitz Diazentzat. Iker Jimeno, bigarren amaikarekin Aitor Lazkano, 10ekin, Gorkaran berri laugarren ondoren, Egaina Amunarriz, Martin Leboran, Unai Izagirre, Inigo Larrinagainak Igoikoetxa, Hugo Rascado eta Xanet Jimeno. Eta, horra Joseba Amunarriz, patroirik onenaren zelkapenaren buruan, 42 punturekin, ondoren Aranberri, 5 puntura, 3. Diaz eta atzetik Lazkano, Izagirre, Gaina Rascado eta Larrinaga. Bueno, horra. Mikel Orbañanoz, zuzen dugu, atzo esan genuen, aste honetan 10 galdu dutela, Orbañanoztarrek, bialdu genizkien geurito luminak, eta besarka da, eta aurrean ordu, bikendi altza, aurten lesio txar bat arteko, ezin izan du, denboraldi udaren osatu, hemendik ere nola ez, gure bultzada altzari. Orain jarraian, Oriotaren ontzira sartuko gara, barruraino, azken minutua, antxe beraiekin, arraunean etortzeko. Aquí vuelve Orio. Siempre vuelve Orio. Vámonos con esta. ¡Bat! ¡Está ahí! ¡Última hora! ¡Bat! ¡Bien!
Hiru! Lau! Aurre! Sei! Zaz! Zor! Mantén! Vuelve, vuelve! Calma! Calma! Última hora! Beatu adut! No bai! Calma! No bai! ¡Quietos! ¡Quietos! ¡Toma! ¡Toma! ¡Ay! ¡Dios! ¡Hostia! ¡Ay! ¡Ay, joder! ¡Hostia! ¡Puta madre! ¡Me cago en Dios! ¡Vamos! ¡Hau bainitez! ¡Hostia! ¡Marchen! Jaun Andreo, sekula ikusi alduzu ontzi bat, helmugaratzen bandera irabazteko. Horrela, olatu gainean eta arraunlariak patroiari laguntzen, bideotekara joan beharko genuke, baina egun honek hau ere utzi digu Gorka Aranberrian, amorrazio keinua, poza, azegaitza Aranberri eta bere mutileak nola besarkatu dituen. Bai horregatik. Iker Zabala bera ere irrifartxu, aipatu diot, pose zaude eta gaur jai esan du. Gaur jai eta disfrutatzera, nik ez dakit ze puntutaraino baimenduko dien bere arraunlarei jai hori egiten edo festa hori egiten, baina egia esan gaurko Orioko herrian gaur zinez disfrutatuko dute bi banderekin. Eta bi lidertzekin gainera. Festa bai, baina festa neurtua izango da, eta bakarrematek oraindik tamalez festa eta alkohola lotzen baditu, bigarrenik ez, baina festa galanta bai, eta barruko poza, bai, nola ezpa. Bueno, Gorka Aranberri, igo zaigu, agintarien ontzira eta jarraian, mutil pizkorra da, baina eskua faltako zaizkio, txapelak eta txekeak eta mailotak eta banderak eta danak bere ganatzeko. Hori, lideraren Euskolabel mailota. Amaia Barredo elikadura landa garapen ekazaritza eta arrantzako sailburuak emana. Zimelasko, zintzela bezala sartuta Gorka Aranberri. Lidertza, esan dizuegu, Oriok. Atzoko estropadarekin 3 puntura horbildu zuela zierbena. Tartea zabaldu du. Txapela ere, Amaia Barredok, txekea, Unai Paton, zuzendari jaunak, eskaini dio. Eta jarraian, bandera pentsatzen dut. Ez, botila ere bai, goitik arraunlariak freskatu ditzan. Betikoa ere esango dugu, tentelkeria, txepelkeria, rinerua barrutik ikeragarri zikintzen duela. Eta barrutik arritu beharko dutela bihar, eta urkezatu, eta jarraian, Anuska Esnal, Orioko alkate andereak, emango dio bandera Gorka Aranberriri. Horra! Aranberri jauna! Ere etxetik hurbil, Zarauztik hurbil, auzo herrian bandera astintzen, auzo herriko traineruarekin. Egun borobila, ostera esango dugu. Bi bandera irabazi, Euskotren ligakoa eta Euskolabel ligakoa. Euskolabelen, Gizasemek lidertza sendotu. Eta emakumeek berriz, arraun lagunaken, gaurko eguna pala baliatu. Eta lidertza mailota ere jantzi du Maider Etxadizek. Eta egun berez borobila oraindik gehiago borobiltzeko, Angel Larrañagak prestaturiko Kaebi ligako ontziak ere garaipena lortu. Eskatzen hasita, eritz, ez dago gehi eskatzerik, ez da? Ez, alaxe da, Ibon, guk arratsaldean ere lana egin behar dugu, baina hemen Orion geratzeko gogoa ematen du, Haze buelta eman dioten Euskotren Ligan Orioko neskek lidertza eta bandera irabazita, eta aipatu duzu, liga erabat sendotu dute Orioko mutilek. Orain 7 puntura dago zierbena, ikusiko dugu datorren astean zer gertatzen den
Traineru ligetan gaur benetan gozatu ederra hartu dugu Orioko itsasoarekin. Hora raunak, lehen emakumeak bezalaxe, orain, gizonezkoak, norabideak lehenbiziko luzean, Hondarribia estriborrera joan da, gainerako hirurek mantendu eutsi egin diote norabideari, sorpresarik ez, beraz, Getariak pixka bat, kanpoa bilatu du, Zierbena Perekale. Barrurantz, Hondarribiak olatu hartu eta nola joan den, Gorkaran berri nahiko zuzen, olatuaren bila unase Izagirre, eta Zierbenak ere, itxasoak bere dituen movimentuarekin. Hondarribia bigarren kalearen bila. Oriok estriborra bilatu du, Getaria zuzen Zamar, eta Zierbena ere bai. Eta Barrurantz akinadarik, azken unean Hondarribiak estriborra, Oriok ere bai, Getariak lehenago, eta Zierbenak azken luze erdia, eta ondo atera zaio estriborretik egin du, estriborrean jo du, gaur funtzionatu ez duen kalean. Eritz Fernandez, besterik gabe, agurtuko zaitut, beti bezala denboraz desastre gabiltzalako, adiskidea, asteburua ederra, bota dugu, biren artean, hiruren lana eginez, Baskari ere hasi dugu. Urrengo astera arte. Bai jauna, hori urrengo da. astera arte, Ibon. Eta zuei Euskal Telebistako, arrauntzale, leialok, atzore esan genizuen, placer bada estropadak ematea, eta zuek hortxe guri begira egotea. Urrengo astean gehiago izango ditugu, Getxotik eta Kastrutik. Honen bestez, Oriotik, Orioko barratik, agur esango dizuegu, egunak utzi dizkigun, irudi dotoren nahi erreparatuz. Hora, pixkanaka, general erromatarrak, erroman sartuz bezala, gerraren ostean, Orioko traineruak orain barrurantz egingo du bidea. Besterik gabe, eskerrik asko, eta urrengo astera arte, agur.